Bai, seguru nago ni bezala zure buruari galdera bat egiten ari zarela. Nola llegatu gara puntu honetara? Orain dela ordu batzuk guztia normala zen. Bueno, has gaitezen hasieratik. Hau, gure argazkietako albuma da. Hemen gure familia oso agertzen da. Adibidez, Hau nire zaitana da, ze gazte dagoen. Horiek Egiptoko piramak dira, noiz egon zen? Bai, hori zero esabaitona da. Ez ara gogoratzen zer 3. urte betetzean nire gerilekura monta zintuela? Broma hori ez zitzaizun asko gustatu, bueno, ez zara gogoratuko. Eta bai, horiek Egiptoko piramidek dira. Egipto generalean asko gustatzen zaio. Eta esan zuen, bera lurperatzerakoan, sarkofago bentean lurperatu nahi zuen. Ongi entzun ditut, sarkofago esan duzu, pelikuletan agertzen diren horietakoak, faraoiek erabiltzen zituztenak. Bai, horiek bezala. Ez dakit non lortu zuen. Baina, bueno, guazen ikastolara. Berandu iritsiko gara. Eta gainera zure zorroa mai gainean zegoen. Eskerrik asko. Nazkatua nago lan honetan. Zergaitik onartu nuen lan hau. Beti garbitzen ari naiz. Nazkatua nago. Bihar dimititu egingo dut. Okay, kids, now you have to take some garbage for the work sectors. Aizu edan hori eskuezatuta izekin beharko genuke, nik bezala horrela izatasuna sairezko nagarbena izango litzateke gainera horrela irakasen sairezko. Eta izugunen beste txerakolaren ez da zerketari jarriko. Perdona gai hori begira gote direnak oso gaizki egiten dute. Zen horrela ez dakizute zer sartuko den azterketa ez da ze txerakolan duzuten eri. Eta gero txira irestelako antan eduko ikustera Ba hori zertatzeko ni bezala izilik egon da. Bueno, izilik egon behar da. Bestela denbora asko galduko genuke eta denbora aprobetxatu egin behar da. Eltzeko lanik nahi ez baduzue. Eta bronkarik ere ez dugunez nahi, ongen parte beharko genuke, ezta? First thing, you have to talk in English. And second thing, you are talking wrong and you are breaking the rules. Now you can talk, zerua. Irakasle, plastika gelara joan naiteke kartulinak hartzera? Yes, but fast. Ze peloteoa dira. Egia. Oso jatorra, baina Bestelako ere zabe, bai oso, baina... Bero zabatik dela uste dut. Bai hori zama, baina eski bestela hori zen hori. Kaixo, sabeto, natzen gauza den. Gaizki, zen begina nola usten duzuten plastika gela. Bueno, komunana aurpegia garbitze da. Agur, kara zeinduko dizut. Agur. Txantxa bat egingo diot 3 urterekin egin zidanagatik. Txantxatzen ikita! Zertan jolastuko gara gaur? Eta harrapaketan jolasten bagara? Harrapaketan! Benetan hori 5 urteko jolasa da. Badakizu zenbat balio duten praka hauek, zuda amatzun guztiaren hirukoitza. Gainera berriak dira. Nola jolastuko dut praka hauekin? Mugimetu egin zait! Lagundu! Ondea bukata egin behar da! Nire Marisa baita! Benetan ditzen diozu Marisa zure provokari. Hai gaina bizien dudala. Eta zenbat da 67 eder 8, hain bizkorra zarenez, azkar egin beharko zenuen, ez, bizbiz? Erantzuna 76.456.720. Ikustezu zer bizkorra nahi zen? Zer?
Komate proba zazale izan da. Zuk uste, paniri errezegia iruditu zen. Normala. Baina honek ziur nago, gorputz heziketa proba bat eginen bazeru, super gaizki egingo zenukera. Ta nik super ondo. Ze kafetegi hain zakarra. Nola dango nuke oraintxe bertan Starbucks bat. Jaramaia dago. Ea berarekin hemen elkartu behar nintzela, barkatu lagunak, ni hemen geldituko naiz. Abai, gogoratzen naiz. Gaur aitasun momentu bat izan behar dugu. Ez zara etorri behar itxaso, zuk seiretan etorri bezala. Agur. Ondo! Begira, hori ez da zure laguna Laura? Bai, Laurarekin geratu naiz, joan behar naiz. Zurekin joan naiteke? Bale. Agur! Esaten izun bezala horrela gomar dugu, beste moduan egiten badin badugu, Barkatu nire alaba dekostolotik bueltatu da. Bueno, beste batera kontzeko dugu, beni? Bai. Agur. Kaixo, ama, zer gertatzen zaizu? Ontzo berrizkar batik zuretzat gutia. Zure sabaitu nahi leginda. Zein, Jose Antonio ikasloan lan egiten duena, baina gaur goizean berarekin egon naiz. Bai, hori maitia, bat-bateko kontua izana da, denok harrituta gaude. Gaur goizean bere gorpua plastikagalan aurkitu dute, eta hil eta bihar izanen da. Ni ere joanen naiz, ez naiz inoiz joan batera. Bai maitia, nahi baduzu esan lagun batzuei etortzeko zuain bakarrik sentitzeko. Eskerrik asko, ama, asko sentitzen dut gertatutakoa. Las. Jose Antonio pertsona onbera eta laia zen. Orain berea beste gogokoena jarriko da. Bala dos, baina azkare. Baina, zer da musika hori? Musika hau Jose Antonio gustoko zuen musika zen. Bueno, jarraituko. Jendeari beti laguntzeko preste egoten zen. Berak eman diogun argia, gure bihotzetan ez da inoiz itxaliko. Egia da, batzuetan, ideia bitxiak izan zituela, baina ziur gaude gizon hau zeruan berpiztuko dela. Hori gertatzeko, denok batera gure aita zeruetan zaranan. Denok batera esan dut. Gure aita zeruetan zaranan, santu izan bedi, zure izena etorbeki, zure reinoa, zeruan bezala, birrean ere. Emaiguzu gaur egun, kontako. Nazazue, baina nire galtzak ez zikin mesedez. Makakoak dira. Eta hobe estilo pizka batekin, ez? Denok batera!
Ikuste dut, gura maiera gertu dagoela. Hau ezin da gelditu. Ez, oraindik bizirik gaude. Zerbait egin behar dugu soluzioa aurkitzeko. Nola da posible, ez dauka materiarik. Benetan biziatu galanta da. Edo zen. Baina, zergatik ari zer ereketzen kromuka? Zuek biziatu galanta zara, zer? Zerbait egon behar da hau konpontzeko. Motxila. Euskara klasiak, euskal mitologiari buruzko pelikula bat jarri zidutenean, euskal soldadu zombiak lartzen ziren. Ez zarete gogoratzen? Beno, gauza da, antidoto bat agertzen dela, baina ez dakit egiazko izango den. Horretarako, probatu egin beharko genuke. Probatzeko zombi bat hartua behar genuke. Eta kontakizunean agertzen da, sorgin batek ukendu berezi bat asmatu zuela soldaduak berpizteko. Igual horrik gure kasurako balio dezake. Bai, Bai, krema edo pozio magiko bat erabiltzen zuten eta funtzionatzen omen zuen. Baina nola eginen zuten? Normal baldin baduzute eta balio baldin badu, badako eta guzkietako krema askotan jarri behar izaten dudalako. Oso txurien naizelako eta Eta gurasoek esaten dugu gatzeko, ez du gustuko zeren beti oso nekagarria da beti eramatea mini eguzkietako. Ba, pelikula bezala proba egin dezakegu. Printxe edo printxesa baten hile horia... Baina, zu ez zara printxea. Ja, baina nire etxean printze ditzen didate. Bueno, ba, balioko digu. Menda... Bina, honek hartu. Nik hartuko dutena, mesedez. Eta azkenik, aloe vera zatitxo bat. Aloe vera landare ingelesa irakasleak bakarri dauka. Bere gelara joan beharko dugu bila. Bai, arrazi zu, baina nor joan nahiko du. Nork uste duzu? Banik, badakin nondik joan eta itzuliko naizela zein da gizuet. Hori, ni ez zortu noren txapa. Eskerik asko ekaitz, ziurrenek beharko dut.
Alue, bira gutxene! Ikusiko duzu! Aurrera zen behar dugu! Uratik bizitza mandutenek horrela nahiko lukete! Bazen nuken behar egiteko eta zenbatzen. Gutxienez bai. Ia! Bai. Ez aztu! Ezaztu lehen. Vale. Azkarri, venga. Vale. Ongi. Oso ondo. Horre manaira puska bat? Bai. Igual. Lagunek itzen mesede, zindet apurtu. A ber, eskuekin. Eso. Badago super gogorra, Bai. Listo, badago. Arrapa ezagun zombi bat eta probatu dezagun ukendua ja. Vale, utzi menaia eta guazen. Vale. Zume torten rellenar pistola. Vale. Bat. Bi. Hartu, hartu. Ahotik hartu. Piso hautsi. Itxoen, Elenik zeba sistema probatu behar dugu. Benetan, kio? Bai, hori esaztu goten irakasleak ibak dena konpontzen zuela. Ea, zombi, zurekin hitz egin nahi dut. Hau dena, zu izkeratik, ni izkerara pasatuko dugu. Bestela honek ez du funtzionatzen. Horrela ikasi genuen kibak. Ez, hori ez da egiten. Horrek funtzionatzen ez badu ez dugu bestelako erremediorik. Pasa, mesedez. Eskerrik asko. Bai, horrela asko zueto. Bai, funtzionatu du, baina ez dugu kendu asko beste zonbientzat. Arrazoi duzu. Zer gertatzen da? Gero azaldu dizu. Itxoinan pixka bat. Ez dago denborarik. Hori zaretik, pelikulan ateratzen da, zombi nagusia sendatuta, beste guztiak sendatzen zirela. Baina, nola erakarri halko genuke? Ideia bat daukat, kargatu pistolako geratzen den ukendu guztiarekin. Afinatu punteria, niratzean jarri eta ireki ateak. Guazen! Baina, zergatik ez nago hilerian? Ai, Irabatzo, zer modu zaude? Baina zer egin duzu hemen? Garbitu dena santiamen batean. Aizu, arratsaldeko 7 direla. Osa baitona! Zer moduz, ondo? Txoka zara! Normalen baino garbiago dago, plastika gela.
Ez zaituztet jango. Ez dut bikini operazioa izorratuko. Eso, Todi, lobatxo. baina ez zenituen bonboiak jan? Ez, dadamat aste bat gozokik jan gabe. Ondo egoteko ondartzarako. Tira. Hartu behar duzuna eta joan klasera. Bai. Ze gozoak zaudeten, gaina egipziarrek esaten zuten zuak janda zombi bihurtzen zinela. Oroitzen alzara txikitan nola geunden egun osoa jolasten. Eskuak zikin baina arazo barik iluntzea heltzen zen arte. Azken egunean dena ikasten, txuletak poltsikoak tolesten. Lehenengo lagunak egiten, lehenengo musua ematen. Betirako ez da denbora nahikoa, berriz gelituko ez ere ingabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera bat ez da bueltatzen. Betirako ez da denbora nahikoa, berriz gelituko ez ere ingabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera bat ez da bueltatzen. Amak esan zidan moduan, ez galdu berreskuratu ezin duzuna. Naizta ganak agertu buruan, nik beti izango dut ume bat barruan. Pintxo abesten, eta orain goizeko pintxok ez didat erresak hau gainetik entzen. Zenbat aldiz erori ginen, baina man musu batek dena sendatzen zuen. Hamar urtekin astronauta bat izan nahi, eta orain zeroa ikutu gabe izarrez inguratzen nahi. Begira ze ondo gauden orain, batzutan egar bizian beste batzutan alai. Betirako ez da denbora nahikoa, berriz gelituko ez ere ingabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera bat ez da bueltatzen. Betirako ez da denbora nahikoa, berriz gelituko ez ere ingabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera bat ez da bueltatzen. Oroitzen azara txikitan nola geunden egun osoan jolasten. Eskuak zikin baina arazo barik, iluntzea heltzen zen arte. Azken egunean dena ikasten, txuletak poltsikoan tolesten. Lehenengo lagunak egiten, lehenengo musu ematen. Betirako ez da denbora nahikoa, berriz gelituko ez ere ingabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera bat ez da bueltatzen. Betirako ez da denbora nahikoa, berriz gelituko ez ere ingabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera bat ez da bueltatzen. Pentsatzen dut zombi izatea divertigarria da, egun hau, baina ere bai beste modu batean da nolak edaukazu lakara fosilizatua, zeren eske ezin duzu. Mugitu oso ondo